Proiektu hau sortu zen proposamen bat etorri zen kolegiorat Mugalariak proiektuaren barnean. Mugalariak hazitegia kaiaren barruan dago, Donostia 2016 eta Donostia kulturaren elkarlanez abiatzen den programa bada eta helburua da sortzaileak, publikoa eta lurraldeko ekipamenduak elkarlanean jartzea. Prozesua hasi zen guk egin genien proposamen bat bai Donostiko kolegio bati eta hemengo Manes Erdozaintzi kolegioari. Proposamena oso sinplea zen. Gu etortzea aste batian gure dantzariekin koreografia berregitera. Ez txoriak berak egitea, baizik eta Mikel Laboaren musika unibertsoa erabilita berregin umeekin. Miak ezautzia bai Mikel Laboan historia, bizitza, abestiak eta kultura hori pixkat, ez? Mikel Laboan mundua. Unibertso hortan pixkat murgilduta horrek adieraztitun sentimenduak. Ez dala berez hitzak esateuna bakarrik, hor barruan emateitun mezu guztioitara iristea, ez? Eta dantzan bidez iristea sentimendu horiek adieraztea. Bi ardatzetan bideratu zen proiektua. Bata zinez, aste osoan ikasleekin lan batera maitea gorputz espresio mailan, eta bestea hezkuntza taldeak hartu zuena bere gain ikasgai desberdinetan deklinatzea Mikel Laboaren obretan aipatuak ziren gai desberdinak. Los pájaros abriganse, los fechamentos agachanse, fatigadas las amarelas, en la vestía chove no mollado brando. Egun hauetan dantzariak profesionalak dira gure kolegiora eta pixka bat berekin ikasi dugu dantzatzen, lapsatzen eta sortu dugu koreografia bat gero Donostira presentatzeko denen entzinean. Mundu berri bat deskubritu dute eta lan egiteko modu berri bat ere. Osa, beti ez, liburu hartzen da ibiltzen gera askotan, nahiz eta batzutan ez, gauza berrikuntza berri batzuko sartu nahi izan, baina honek lagundu indigu hortarako, ez? Pixkat horiek hautsi eta pixkat talde artistiko hori lantzeko eta hori ikasteko. Azkenean askotan hori gertatzen zego, ez? Alde artistiko hori lantzen da, baina igual ez olako modu batian eta gaientzako osoa berazgarria izan da. Ikasi dugu dantza da forma bat espresatzeko. Ikasi dugu musika behatzen eta ere bai mugimendu batzuk egiten musika segituz da hola. Eta ere mugimenduak egiten musikaren zentzuarekin oinarrituz. Alde batetik dantza mailan da ekartzea barne kalderat, lehenik kokapen geografikoa, ekartzea Ipar Euskal Herriko barne kalderat dantza kontemporanea. Da garaikidea, da ere arlo bat nahiko urrun gelditzen zaiguna. Beraz, ezagutaraztea adin horretako gaztei dantza zer den, baina ez manera teoriko batez, baizik eta praktikoa oso aberasgarria izan da. Nire ustez izan da sensibilizazio lan bat ikaragarria ongi ezagutzeko dantza garaikidea zer den eta praktikatuz. Siberuan, usian dantza, euskal dantza eta egiten dugu zangoekin dantzatzen dugu gehienik. Eta hor, gorpoz guziarekin egiten genuen eta hori zen niretzat kanbiamen handiena. Gure gorputzaren parte zenbait mugitzea eta bestea pixka bat aldatzen zuen eta ongi zen da.